kalera joan behar zeren nian edo eskolan ikasko itxen hauen errekreorako ordua llegatzen zen nian, eta errekreora joan behar ginen, eta, holan formal fanbierrien hileran, eta hori, pixka batez. Hemen eskua bat abestia, ni aurretin azela, eta bestiok atzetik, eta guazen baratzera, han mirua ikustera, perejila, janda eta mirua, etxanda, janda, atzeko marikita, zer nahi duzu nagusi, mirua hilik da ala bizi, eta eurak erantzuten zuten, bizik zaten bazuten, ostera bestu behar zen. Eta batero batek, hilik! Ja, bukatzen zen abestia, se acabó, hala.